Osasun departamentuak koronavirusaren 376 kasu berri detektatu ditu azken orduetan 3013 froga egin eta gero. Azken orduetan baitere 2 lagun hil dira eta ospitalean 282 gaixo daude okupazioak egonkorra izaten jarraitzen du. Nafarroko gobernuaren adierazpen instituzionala landa eremuko emakumeen nazioarteko egunean. Haur-eskolen erakundek eskaerak aurkezteko gune bat prestatu du autobus geltoki zaharrean 0 eta 3 urte bitarteko haurrendako 80 ikaspostu hutsak betetze aldera. Ikaspostu hutsak daude udalaren 11 haur-eskoletan, baina ez 0 eta 3 urte bitarteko zikloko etapa guztietan. 010 telefono herritarrendako arreta telefonoa jasotako dei kopuruak 125 egin du gora azken hilabeteotan Iruñeko udalarekin izapideak egiteko. Alsasuko gurasoak etxera salaketak eta sarek biltzen dituen SOS presoak prentsari eskainitako gozare informatiboan salatu dute abuztutik Iruñeko kartzelako presoen egoera. Gizon bat hilda kamioi batekin istripua izan ondoren Nazional 121 A errepidean Almandoz inguruan. Trenasaren itxira iritsi da Nafarroko parlamentura. Ezbeharren bat gertatua aintzinetik Nazional 121 A errepidearen Gipuzkoako zatian obrak egiten ari diren bitartean kamioiak desbideratzea eskatu dute Bortziritako alkateek. Osasun departamentuak koronavirusa infekzioaren beste 376 kasu berri detektatu ditu azken orduetan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak emandako datuen arabera. Osasunaren sistema publikoan 3013 PCR froga egin ondoren. Beraz, positiboak 12,5 izan ziren eta gaixotasun hori dela eta 2 lagunen heriotza jakinarazi da azken orduetan. 91 urteko gizonezkoa eta 96 urteko emakumezkoa. Nafarroko haur eta lehen hezkuntzako 314 ikasle konfinamenduan sartu dira azken 24 ordutan. Foru komunitateko 14 ikastetxetako talde egonkorretako kideak dira. Era berean beste 254 ikasle beraien ikasgeletara itzuli dira behin isolamendu egunak ondoren. Osasun departamentua oso hurbiletik zaintzen ari da Iruña. Hala adierazi du Santos Indurain kontseilariak. Egoera nolakoa den ez dugu itxarongo beharrezko neurriak hartzeko adierazi du. Nafarroko gobernuko osasun departamentuak emandako datuen arabera, 100.000 biztanleko 769 kasu erregistratu dira Iruñan 14 egunetan. Eta Santos Indurain kontseilariak onartu du datu hauek kezkagarriak direla. Azken orduetan izandako positibo guztietatik 149 Iruñerrian izan dira. Javier Remírez presidente ordea prentsaurrekoan emandako datuen arabera eta Iruñaz hitz egitean hiria ez ezik eskualdea ere kontuan hartu behar dela zehaztu du. Kasu hontan mugikortasunaren kontrolak zailtasunak dituela onartu du, baina kasua iristen bada gogor lan egingo dutela ohartarazi du. Horrelako neurriak hartu dituzten herrietan polizien lana oso ona izan dela adierazi du eta murrizketek funtzionatu dutela. Azkenik aipatu ere Tuterako osasun arloak Tutera ekialdeko eta Zintruonikoko osasun zentroetako gaixoen laguntza areagotu da. Dauden kupo profesionalak zabalduta eta ondorioz profesional bakoitzak oinarrizko zona horietan hartatutako agendak berrantolatu dira. Nafarroko gobernuak ondorengo adierazpen instituzionala onartu du. Urriaren 15 baita landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna. Nafarroko gobernuak urriak 15 honetan landako emakumeen nazioarteko egunean landa eremuko emakumeen funtzio eta ekarpen erabakigarriak aitortu nahi ditu nekazaritza eta landa eremuaren garapena sustatzeko. Elikagaien segurtasuna hobetzeko eta landa pobrezia desagerrarazteko. Nazio Batua erakundeak ospakizun hau ezartzean adierazitako moduan. Landa eremuko emakumeek funtsezko papera betetzen dute aurrean ditugun aldaketa sozialen, ingurumen arlokoen eta ekonomikoen erronkei aurre egiteko. Hau da, azken finean, Nafarroko gobernuak 2030 estrategiatik sustaturiko iraunkortasunaren erronka.
Aitortu behar da gizarteak zorra duela landaremuko emakumekin, izan ere ikusezin bihurtu ditu haien jarduera naiz zenbait zailtasun gainditzeko egin behar duten ahalegin osagarria. Tartean lana eta bizitza pertsonala uztartzea, lan merkatuan sartzea, zerbitzuak eskuratzea mugikortasuna baliabideak. Landa eremuan hoiek larriagotu egiten dira eta ondorioz, gure berdintasun legean, landa eta hiri ingurune ezberdinetan dauden aldeak landu behar direla azpimarratzen da, genero berdintasunetik eta ahalduntzearen eta zeharkakotasunaren bitartez. Estrategia eraldatzaile horiek Begingo konferentzian ezarri ziren 1985. Klima aldaketa edo despopulazioa bezalako erronken aurrean lanean jarraitu behar da landa eremuko emakumen premiei, lehentasunei eta ekarpenei erantzun ematen diegula ziurtatzeko. Edozein politika publikok konpromiso izanik kontuan hartzeko landa eremuko emakumen ikuspegia eta emakumek politika horietan modu aktiboan parte hartzeko duten aukera. Gaurtik aurrera Iruñeko udaleko haur-eskolen erakunde autonomoak areto bat prestatuko du geltokin, autobus geltoki zarrean. Gaur egun 0 eta 3 urte bitarteko haur-eskoletan dauden 80 ikaspostu hutsak betetzeko eskaerak modu zentralizatuan jasotzeko. Behin ikasturtea hasita, udalaren 11 haur-eskoletan dauden ikaspostu hutsak, baina ez haur-hezkuntzako lehen zikloa osatzen duten etapa guztietan. Eskaerak goizeko 8:30tik 2:30 aurkez daitezke. Donibanen badira ikaspostuak ertainen eta nagusien taldetan euskarazko ereduan, mendebaldean ertainen eta nagusien taldetan. Printziaren Harresian nagusien taldetan euskarazko ereduan eta ibiltarien taldetan gaztelaniazko ereduan. Mendillorrin eta Izartegin 4 etapetan daude postu libreak, hau da, bularrekoen, ibiltarien, ertainen eta nagusien taldetan. Goizerren badira ikaspostuak ertainen eta nagusien taldetan euskarazko ereduan eta ibiltarien taldetan gaztelaniazko ereduan. Haurtzaroan bularreko ibiltarien eta nagusien taldetan eskuratu daitezke postuak, Hello egunsentin, ibiltarien ertainen eta nagusien taldetan. Hello buztintxurin nagusien taldetan eta Hello azpilagainan ertainen taldetan. Azkenik, Jose Maria Uarten badira ikaspostuak egonaldi erdiko ordutegian nagusien taldetan. Eskabidea bete eta 2 gurasoek sinatu behar dute familiaren osaeran, nortasun agiri nazionalaren fotokopia, familia liburuaren fotokopia edo famili guraso bakarraren titulua, eta errenta maila 2019koa. Justifikatzeko agiriak txertatu behar dituzte eta errolda agiriaren fotokopia eta kuotaren ordainketa helbideratzeko kontu zenbaki bat aurkeztu. 2 gurasoen agiriak aurkeztu behar dira, salbu famili guraso bakarra badira, eta adingabearen zaintza zein jagoletza guraso bakar batek badu. Pandemiaren hasieraz geroztik eta koronavirusak udalaren zerbitzu eta jarduera askoren garapenean izan duen eraginagatik, herritarrek gehiago erabili izan dute Iruñeko udalaren herritarrendako arreta telefonoa. Konsultek 25% egin dute gora, uztaila, abuztua eta iraian zehar aurreko urtetako epe berean jaso ohi zirenekin alderatuta. Hilabete hauetan zehar guztira 85.200 dei jaso dire, hau da batez beste 950 dei eguneko. Iruñeko udalak herritarrei gestioak eta konsultak egitea erraistu die, joan etorrian ibili gabe, bai telefono, bai internet bidez, udalaren egoitza elektroniko webgunean. Hala ere, aurrez aurre zerbitzuak ematen dituzten bulego eta erregistro guztiak zabalik iraunarazten ditu. Iruñako udalak herritarrei arreta ematea eta 300 administrazio izapidetik gora egitea bermatzen du egoitza elektronikoaren bidez. Sede elektronika.pamplona.es eta 010 herritarrendako arreta telefonoaren bidez. Telefonoak astelehenetik ostiralera arreta ematen du etenik gabe, 8:00tik 7:00 eta larunbat goizetan 9:30tik 1:30. Tipologiaren arabera, azken hilabetetan 010ean jasotako deiak batez ere udal izapidei buruzko argibideak dira, hoien artean nabarmentzen direlarik agiri ekonomikoak eta errolda gorria eta aurretiko hitzorduen kudeaketak.
Udal egoitzetan itxaronaldi eta egonaldi luzeak saihesteko. Udalaren telefono bidezko arreta zerbitzuak erroldako eta erregistroko bulegoko hitzorduak kudeatzen ditu baita ezkontza zibil eta izatezkoz bikotena ere. SOS presoak COVID-19 dinamika salaketa Nafarroa etxerat Alsasuko gurasoak eta sare herritarra elkartek osatuta dago. Gosari informatiboa eman dute pasaden astean. 2020ko apirilaren 22an jarri zen abian, elkarte hau estatu osoan zenbait talde eta erakunde plazaratzen ari ziren erribindikazio batzuen inguruan, batez ere presoen eskubideak errespeta daitezela eskatzeko. Espetxetako idazkari nagusia, COVID-ak eragindako osasun krisiak kudeatzen aritzen moduari erantzunez. SOS presoak COVID-19 ekimenaren baitan eskakizun hoien jomuga nagusia eta espezifikoa Iruñako gartzela zen batetik eta bestetik preso nafarrak edo Nafarroan erroturi daudenak edozin dela ere zigorra betetzen ari diren tokia. Era berean, foru administrazioa inplikatu nahi izan zuten eta haren esku hartzea eskatu. Eskakizun horiek bildu zituzten borondate politikoa presoen osasunaren eta bizitzaren zerbitzuan izeneko manifestuan, apirilaren 22an bertan argitara emandakoan, eta Nafarroko talde, elkarte, sindikatu eta alderdi politiko ugariren atxikimendua jaso zuena. Arez geroztik behin eta berriz eskatu dute presoen eskubideak errespetatzen dituzten neurriak har daitezela. COVID-ak eragindako osasun krisiari aurre egiteko eta agerian utzi diren espetxetako idazkaritzan nagusiak egin duen kudeaketa eskaxa. Hainbat ekitaldi eta bilkuratan kaleratu dituzte exigentzia horiek. Maiatzaren 19an aldi bereko elkartaratzeak egin zituzten Iruñako gartzelaren aintzinean, Nafarroko Parlamentuaren aurrean, Espainiako Gobernuaren ordezkaritzaren aurrean, eta baita ere foru diputazioaren aurrean. Bilkura hoien helburua zen alde batetik ikusaraztea bai estatuko administrazioak bai Nafarroko administrazioak erantzunkizuna dutela Iruñako kartzelari dagokion guztian eta beste alde batetik deseskalatze plana aurkeztea. Taldearen iritziz beharrezkoa dena presoen eskubideak bermatzeko kudeaketaren une honetan ere. Uztailaren 4an berriz, elkartu ziren Iruñako Gaztelu plazan berriz salatzeko presoen eta haien senideen eskubideak urratu direla osasun krisiaren kudeaketan. Horrekin batera, azaldu zituzten eskubide urraketa hori larriagoa zela espetxe zigorra erroturik dauden tokitaik urrun betetzen ari diren presoena. 184 pertsona baitira Nafarroan. Orduan, eskatu zuten lehen bukada dila egoera hau da gartzeletan gertatzen ari ziren, eta diren eskubide urraketak eta hala nahi duten preso guztiak eraman ditzatela lotura familiarrak edo sozialak dituzten tokietako espetxetara. Normaltasun berria iristean espetxetako idazkaritza nagusian neurriak ezartzen joan da espetxetan, eta hemen ere berriz aipatzen du SOS presoak elkarteak administrazioaren kudeaketa ezin okerragoa izan dela fase berri honetan eta kudeaketa horrek jarraitzen duela eskubideak urratzen gartzeletan. Egungo egoera Iruñako gartzelan espetxetako idazkari nagusiaren datu ofizialen arabera 2020ko apirilean Iruñako gartzelan 307 preso zeuden, 258 gizon eta 23 emakume, eta irailaren 25ean berriz 264 preso daude, datu hau berriagoa da baina ez dago generoaren arabera zehaztuta. Auto batek eta kamioi batek istripua izan zuten atzo, eguerdiko 1:30 aldera Nazional 121 errepidean Almando zen Berroetako bidegurutzearen parean. Gidariakin zihoazen kopilotua, larriki zauritua suertatuta Iruñako ospitalgunera eraman dute ambulantzi medikalizatu batean, suhiltzaileek autoaren txapak moztu eta erresketatu ondotik. Kafen erabakia Castejoyeko Trenasa enpresa ixteko gaia iritsi da Nafarroko Parlamentura. Langileak Iruñara gerturatu dira eta bildu dira parlamentuaren aintzinean. Ondoren, Gaztelu plazako BBVA banketxean ezarri dituzte salaketa pegatinak. Azken hau Trenasaren akzioduna da eta langileen iritziz arazoaren errudun. Kafek Castejonen duen Trenasa lantegiaren itxiera salatzeko manifestazioa deitua zegoen,
baina COVID-aren pandemiak eragin duen egoera dela eta protesta bertan bera uztea eta urriaren 24 atzeratzea erabaki dute. Izan ere, koronavirusa bereziki astindu du Herriberaia osoa eta Nafarroko gobernuak neurri murriztatzaileak ezarri ditu Castejonen eta inguruko beste 5 udalerrietan. Manu Ayerdi Nafarroko Gobernuko Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko kontseilaria alde guztiekin berriro hitz egiteko prest agertu da Castejongo plantaren itxiera ekiditeko. Halaber, Trenasak mai gainean jarri duen enplegu erregulazio espedientea zorrotz begiratuko dutela eta bertan jasotako arrazoi ekonomikoak eta produktiboak aztertuko dituztela adierazi du. Beste aldetik Reyes Maroto, Espainiako Gobernuko Industria, Merkataritza eta Turismo Ministroak Renferen proiektu bat aipatu zuen Trenasaren lan gatazkaren konponbide modura horren inguruko argibiderik eman ez bazuen ere. Trenasaren zuzendaritzak langilei egindako azken proposamen ekonomikoak bestea beste lan egindako urte bakoitzeko 30 egun ordaintzea jasotzen du urte mugari gabe eta plantillaren erdia birkokatzeko plan bat. Halaber, erregulazio espedientearen negoziazio epea amaitu orduko urriaren amaiera aldera langile gehienak kaleratzea aurreikusten du enpresak eta gainerakoak urte amaieran lantegiak egun jasota dituen enkarguak amaitutakoan. Bortziritako alkatek Nafarroko gobernuari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari idatzi bat igorri diote ezbeharren bat gertatu aintzinetik Nazional 121 errepidearen Gipuzkoako tartea obra dirauten bitartean neurriak hartu behar direla eskatuz. Duela gutxi bertze arrazoi batzuengatik zirkulazio astuna murriztu zuten agintariek matrikula bikoitien eta bakoitien bidez. Alkatek erraten dutenez, oraingo egoera nahiko larria da neurri horiek berriz aplikatzeko. Idatziak aipatzen duenez trafikoa oso trinkoa dago. Kamioiez beteta eta unitzetan errepidea beraren eta abiaduraren baldintza direla eta kamioiak kontrako erreian sartzen dira. Segurtasun ezak kezka sortzen die alkatei. Idazkiak aipatzen duenez, gure harridurarako errepide zaharraren ezaugarriak zeintzuk diren jakinda eta dagoen arriskoa kontuan izan da ez da inongo neurririk gehigarririk aplikatu kamioiak desbideratzea edo salgai garraiatzeko ibilgailuen zirkulazioa mugatzea adibidez.